Pentsionistak! Aurrera! Pentsionistak! Aurrera! Pentsionistak! Aurrera! Hogeita hamarrean, Greba orokorra! hogeita hamarrean, Greba orokorra! hogeita hamarrean, Greba orokorra! Gerengo, Joseko beratzak aldera, portuko rotondan, batuko dira, batuko gara, junko garenok Bilbora. Komentako nunko dure, Bilboko argazkia oso importantea da. Oso importantea da, así que alba dugu, urbildu egingo gara. Baina, zeran, kotxe, eta orduan, kotxeak ane gongo dira, etorriko dira beste batzuk kotxekin, eta kotxak bete ondoren, Bilbora. Bilbora jun ondoren, gero onantza, ondarrore. Amen. Aldugunot, Paskaldo egingo dugu galera. Etxetik ekarrita, hor bertako aretoa, lanera horrean dagoen aretoa, dago eskatuta, eta hor bertan batuko gara, jateko, pentsatzeko, eta gero, arratsaldeko 6etan, herriko manifestazioa, hasita, sartutetik. Pentsionistak! Aurrera! Pentsionistak! Aurrera! Pentsionistak! Aurrera! Pentsionistak! Aurrera! Ezin dugunok, edo ezin duzuenok jun, Bilbora, zer egingo du berrian. Ondo ikusten baduzue, eguerdeko 12etan, gure orduan, batuko gara, alaneran. Egiteko, erabakiko duguna. Bertan, edo mugiu, edo kalezkira bat, edo guk nahi duguna. Orduan, ezin duten jun, jakitzea, ondarru bai, aukera egongo dela, zeo zer egiteko herrian.